Kaixo guztioi, hau da jolasten eta ikasten. Gaur lagun berri batekin etorri naiz. Kaixo, ni Michel naiz, eta gaur espeziala egingo dugu. Vale, eta irekiko dugu Harry Potter Hogwarts Express. trena. Hasiko gara orduan irekitzen. Bazen? Bai. Bueno, badukagu ja hemen ipinita, eta Michel, prest zaude? Bai. Bueno, hasiko gara. Nondik irekitzen dugu? Hemendik. Vale. Oso ondo. Vale. Hemendik beste bat dago hemen. Begiratu ze zaila den irekitzea. Eta orain... Deko zelo. Bizkatxo bat. Ez. Vale. Orain dago, eta ateratzen dugu. Beste bat. Beste bat. Begira. Beste. Hau ere. Eta, behar duguna egiteko, instrukzioak, ez da? Pegatinak. Bai, begiratu. Oso politak dira. Bale, ireki ditugu. Hau ez dauka ezer gehiago. Botatzen dugu. Bale, azteko zer egin behar dugu, Michel? Zabaldu hau. Oso ondo. Baina sendot. Bale, nahi baduzu nik oso sendoa naizela, ireki dezaket. Begira! Ez deko abre fácil, Ez deko! Bai badago, hemendik. Bale, instrukzioak amaitzen ditugu irekitzen. Oso ondo. Eskerrik asko. Asko zaiten, ez? Pegatinak geroago ipiniko ditugu, amaitu dugunean. Hemendik ipiniko ditugu. Eta hemen daukagu instrukzioak. Ikusten duzuen, ez? Lehenengo poltsa. Poltsa bat. Bale. Hasiko gara pizkanaka. Hemen ipiniko dugu. Eta guazen ez da? Bai. Bueno, badaukagu parte hau, ikusten duzuenez, hau estazioa da. Eta, gauza ikusgarria ditu, ezta? Bai. Lehenengoz, hemen daukagu Ron, pasatzen andenetik, begiratu hemendik. Ez dela ikusten. Eta gero, geratzen da horra. Irekitzen da, holan. Que no sé si se ve. Bai, ez dut baietz. Vale, eta hemen daukagu beste pertsonaiak. Eta oso polita geratura andena. Orain egin behar dugu trena, ezta? Bai. Jarraitzen dugu. Bueno, orain hasiko gara gure trenarekin, ezta? 3. poltsa. Vale, Tori. Hemen daukagu. Zelako sendoa zaren, ezta? Bai. Vale. Sartu hau. Hasten gara.
hemen daukagu ja eginda guztia. Bale, ikusten duzuen oso polita hementxe, alde honetatik, mugitzen da. Baina falte da pertsonaien portai bat. Bai, Bai. hemen daukat. Ah. Bitxikeriak dauka eta guzti, ezta? Jateko eta gainera, hemendik ireki Sartu etxea. alda hemendik. Bai, Epintzen duzua. hemen ikusiko duzue. Eta hemen ipintzen da, hemen ere pertsonaiak ipini dezakegu, ezta? Bai, Adibidez ipini bat. Eserita, eta itxaroten jateko. Bueno, hau ez da mugitzen. Ez? Ezin da mugitu. Bueno, zelako arazoa, ezta? Baina ez da zer gertatzen, hemen ipintzen diogu, eta hemen eserita geratzen da, eta ipini dezakegu nahi dugun moduan. Itxi aldugu berriro, eta hau, itxita. Eta sartu alda hemendik. Bai, begiratu. Jartzen duzuelan. Eta hemen ipini dezakegu. Horrela ikusiko duzue guztia. Bai? Bale, hau izan da guztia. Ondo pasatu duzu Oso montatzen? divertigarria, bai. Bai, eske Lego produktuak oso politak dira eta gainera montatzen oso divertigarria esaten duzun moduan. Bale, eskerrik asko guztioi ikusteagatik. Ez ahaztu ematea like bat eta suskribatu gure kanalean, kanpanitari eman aldiozue eta gogoratu beti jarraitu jolasten Eta ikasten. agur!